Nati, eta zuek morokilik indozue? Morokile bai. Ne, morokile. Da morokile zelan egiten da? Be, ba, ipini lapikue uregaz, da, epeltzen azte zanien, aztira, gerute gehiago zue, eta aztira, iguel, ordur di, iguel, ondo erreta. Morokile importanti esan, talu baina morokile bai. Morokile bai gura magitea guen, ez nago esatearen, baina gure neba defuntueke, baina morokil jauenak. Eber dezen, o guxien da gabien be. Ezke, orduen, etxeko generu bakarrik jatetzen da. Etxeko generu, eh? Zautu ara urdu izan, eta txorizu eta ba, pernile etxeku eta akitu. Da, etxeko oiguek, ero oliaskuek, ero konekuek. Turku karna zer izan egin horrez lagoetan. Lehen hau, ez? Eta moruki esen hasiten da? Hartu urune, hartu urune gaz. Talu egin zan urune gaz, baina morokile, jo. Fine, gozue, izite zana, gozue. Diferentzitze baina terribili eukitza beren. Urrun batetik erbestera. Urrune importantea. Bai, importanti izan, talu. Ai, talu, morokil. Jenti, hemen, bi herrien etortu zanien, gure egite obreru eukitza beren beti. Da hemen zoz arritzen etortu zanien ba, janda, jor, que rico, jo no he comido más rico que el morroquil y talo aquí, en esta casa, esa está bien. Euskeraz, ez da dan asko erderaz, nire ez da gen jondo, eta kisi bestu india. Eta esan duzu, hartoa gaziten zirela taloa eta morroquille, eta ogille? Ogille, ba, grumote gero, si. Ogille etxibena, amak, txien. Gari urun egaz, etxien, klaro, labiekun gainon etxien egin gainon. Uize, ba, kada zotz, 8 diaz ero egin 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 egin